Ze moduz, gaur, Izaki bizidunen jatorria eta evoluzioa ikusi behar dugu. Aintzinean, uste zuten bizitza bere sortzea zela. Eta zergatik esaten zuten hori, ba jartzen bazuten ontzi baten okela. Ba, egun gutxi batzuen ostean, bertan, arrak eta intsektoak agertzen ziren. Baina, bueno, etorri izan redizeneko zintzilari bat, ikusi zegarrikoa dan. Eta berak esan zuen ez, bere ez okelan ez dala, ez direla intsektuak edo arrak sortzen. Eta erratarako hauze probatu zuen, frasko batzuk itxita mantendu zituen, eta eguna pasatu lehen, pasatu ala, okela zimurtzen, lehortzen zen, baina hor zizarerik eta esan sortzen. Kejatu ziren esan ez, karo, airea ezin zela pasatzen bertara, eta horregatik ez zirela sortzen intzektuak. Eta horren egin zuen esan zan fraskoak itxi zituen, baina zapi batez. Eta horren zapi horregon da, bauliak inguruan egoten ziren, baina okelan bertan esan garatzen. Intzekturik, esarrarik. Eta beste arrazoi bat eman zuen, eta bereak uste zuen, hain zuzen be, okela osati horietan arraultzak jartzen zituztela, lio horiek eta horregaitik sortzen zirela lehenko zizareak eta gero intzektuak bertan. Beraz, onartu zen, bizidun makroskopikoak berez ikusten diezenak, ezin direla bere sortu. Baina mikrobioak, mikroizekiak aurkitu zirenean, zalantza haien gana zuzendu zen. Eta pentsatu egiten zuten, bueno, eske berez bakterioak sortu egiten dira, eta horregatik usteldu egiten zen zapiaz babestutako okela zatia. Baina beste zintzilari bat agertu zen hemen, lepo luzeko matraz baten salda sartu zuen, lepoa okertu egin zuen beroaren bidez, irakin egin zuen barruko salda, esterilizatu arte, eta berak utzi egin zuen matrazea egun luzeetan eta matraze barruan esan sortzen bakteriorik. Aldiz, errepikatu egiten bazuen gauza bera, baina lepo luze hori okertu gabe, azkenean, nahiz eta irakin barrukoa, azkenean barruan, salda horretan bakterioak ugaritu egiten zela konprobatu zuen. Nolako ondorio atala zuen horretatik? Ba bere ustez, airearen bitartez, sartu egiten dira bakterioak matrazen barruan eta horretik usteldu egiten dute salda. Baina, klaro, beroaren bidez okartu egiten bada zamaluze hori eta irakin egiten bada salda, bakterioak ezin dira, aireko bakterioak ezin dira barruraino sartu eta horren ondorioz ezin izango dira salda honetan ugaritu. Zer bere ustez, bizidun guztiak beste bizidun batzuetatik datoz. Hori izan zen berak ondorioztatutakoa. Baina hor, zalantza beste puntu baten jartzen da. Zeren, bueno, bizidun guztiak beste bizidun batzuetatik baldin bagatoz, ugalketaren bidez, nola sortu zen lehenengo bizidun hori? Horren bi hipotesi egon dira. Bata da panspermia izenekoa. Honek esaten duena da, kanpotik etorri zela bizitza. Hau da, bizitza ez dela hain arraroa gure unibertsonetan. Eta nolabait bizitzaren oinarrizko unitatea kanpotik, espazotik ailegatu zela gure planetara. Beste hipotesi baten arabera, bizitza bertan sortu da, lurran. Eta hori frogatzeko, esperimentu batzuk egin ziren oparin eta Millerrek egindakoa ez zen behorain ikusiko dugun. Eta horien ustez, posiblea litzateke materia ez organikotik lehenengo molekula organikoak sortzea. Eta lehenengo molekula organiko horietatik gero eta molekula konplexuagoak sortzea eta azkenean lehenengo zelula primitiboena oso simplea sortzea. Gaur egon ez dago bat ere garbi zein den hipotesi zuzena. Zeren eta panspermian aztertzen ari dira, hain zuzen be, haber Marten bizitzaren ondarrak edo agertzen diren. Zeren eta hain zuzen be, materia ez organikoa beharrezko dena bizitzarako, ez da bat ere arraroa gure unibertsoan. Neko ugariak dira bai karbonozko molekulak zein ura. Hori gure
unibertsuan, hain zuzen be. Oparinik laborategian pizkat simulatu egin zuen lurren hasieran orain dela 4.500 milioi urte zeuden baldintzak. Eta jarri egin zuen olako zirkuito baten alde batetik gasak, antzineko atmosfera horretan zeudenak, metano, amoniakoa, hidrogenoa eta ur lurruna, garai horretan ez zegoen oxigenorik, dakizuenez, eta gainera temperatura eta txenpartak sortu zituen bertan. Zergatik nolabait ekaitzak eta termoiak simulatzeko. Berotu egin zituen elementu horiek zirkuito baten jarriz, lurra gaur egun baino beroago zenez, horiek kombinatu berotu eta reakzionatuko zuten, lurrutuko zan, eta bain eta berrez prozeso horrepikatu egin zuen, eta egun gutxi batzuen ostean, lortu egin zuen amendik salda moduko likido honetan, aurkitu zituen molekula organiko batzuk eratuta zeudela, adibidez aminoazidoak, proteinen oinarriak direnak. Eta arduan berak erabili zuen froga hau, esperimentu hau, hobeto esan da, nolabait frogatzeko posiblea dela lurrean, lurreko antzinako baldintzetan, ez gaur eguneko baldintzetan, posiblea zela molekula organikoak sortzea. Beraz, Oparinek teorizatutakoa geroago Millerrek laborategian praktikan jarritakoak argi eta garbi frogatzen zuen gure planetan hain zuzen bez bizitza sortzea ezala gauza arraro bat baizik eta berezko garai horretako egoeretan sortzen ziren reakzio kimiko utzen ondorioa. Reakzio kimikoien bidez lortutako biomolekula horiek, molekula organiko horiek nolabait elkartu ingo ziren, erlazionatu ingo ziren eta sortuko ziren koazerbatu hitzarekin adierazi nahi diren elkarteak, molekula elkarteak. Eta horiek suposatzen dira zirela gaur eguneko zelula primitiboen aintzindariak. Lehenengo bizidun horiek argi dago, gaur eguneko bakterio simpleenen parekoak izango ziren. Baina gero nola sortu ziren bakterio prokarioto horietatik lehenengo kariotoak. Badago beste zientzilari bat, dela urte gutxi hildana, Lynn Margulis izenekoa, eta Andra honek proposatu egin zuena izan zen, gaur egun ezagutzen ditugun zelula eukariotuen barneko organuloak izatez, bazirela antzinako zelula primitibo horiek elkartzean eta simbiosian, barnean, integratzean, beste zelula handiago baten integratzean sortutako elkarte funtzionala izango litzateke. Eta antzineko prokarioto eta eukarioto simpleen hauetatik eratorreko ziren gaur egun ezagutzen ditugun bizidun guztia, bioanistasun guztia sortuko zan bertatik. Baina hau, hain zuzen be, azaltzeko teoria pilo sortu dire historian zehar, eta horiek banan-banan ikusiko ditugu urreko bideoan. Gerarte!